Lainotuta eta haizetsu xamar aukeran, baina temperatura atsegina dago paseorako eta honen bestez gehienok paseatzeko desiatzen ginen. Horrela egin dute Garaioko urtegiaren ingurura hurbildu diren arabarrek. Eta horretan aritu dira nola ez Euskal Herriko pasealeku famatuenetakoan, Kontxakoan. Ostalariek esan digutenez, kanpotar dezente etorri da Donostiara asteburu luze hau pasatzera, guk failetatik iesi etorri den valentziar bat ere topatu dugu, naiz eta esan digunez aspalditik da Donostia zalea. En el viaje de novios también. O sea que en vez de en fallas te vienes aquí. Claro, allí hay mucho ruido. Baina hiria kanpotarrek bezain beste estimatzen duten bertakoak ere topatu ditugu. Zubia pasatzeko ez dela beste inora joan behar. Ez. Hau baloratu ezkeroz ez, hemen danatatik daukagu. Bueltatxo bat ematea, gero elkartea, bazkaltzea, betiko plana. Egia esan, hau bezalako asteburu luzeak erdi opor, erdi bizimodu normala izaten dira, eta beste batzuk erosketak egiteko aprobetxatu dute. Bilar lana daukagu, así que ezin dugu atera inorrera. Eguna pasatzea hori bai, baina bestela ez. Eta Kontxara paseatzea joan beharrean honea? Bueno, jungo ere bai, eguna pasatzea torri eta bueno, buelta bat emango dugu toki guztietatik. Eta jakina, egun hauetan beste askorentzako aukera kultura izaten da. Begira bestela nola zegoen Bilboko Guggenheim Museoaren ingurua gaur goizean.